Udal sarea 2030 jasangarritasunerako udalerrien euskal sarea da. 2002 urtean eratu zen eta harrezkero irmo dabil lanean tokiko ekintza jasangarria bultzatzen eta garapen jasangarrirako helburuak Euskadiko udalerri eta eskualdeetan ezartzen. Udal sarea 2030ek lankidetza, koordinazio eta eraginkortasun printzipioen arabera lan egiten duten euskal administrazioaren hiru mailak biltzen ditu, lantaldeak eratuz eta ezagutza sortuz. Berrikuntza eta eraldaketa dira tokiko ekintza jasangarriaren motorrak. Egindako jardunbide egokiek askotariko eremuak hartzen dituzte, hala nola hiri plangintza, klima erintzea eta egokitzapena, trantsizio energetikoa, ekonomia zirkularra, natura ondarea, lurzoruaren babesa, ura, airea edo osasuna. Erronka orokorrek inoiz baino gehiago eskatzen digute, Euskadiko gizarte osoak konpromisoa hartzea eta elkarrekin lan egitea. Udal sarea 2030ek helburu hori betetzen laguntzen du, Euskadiko herriak eta hiriak eraldatuz.